2012ko apirilaren 27an udaberriak eskutaketara jolasten segitzen duen honetan bi minutuko manifestua kaleratu nahi dut Antoniano ikastetxeak 100 urte egin eta areto hau jende ilustrez bete dela aprobetxatuta. Bi urteko eszedentziaren ondoren, urreko ikasturtean irakaskuntzara itzultzeko asmoa daukada eta idatzi dut manifestua. Bi urte behar izan ditut beraz bi minutuko manifestua gozatzeko. Minutu bat urte bakoitzeko. Eta hoxe dira. 21. mendeko irakasleok umiltasun eta zintzotasun handiagoa behar dugula gure ikasleen aurrean. Batetik, irakastia bitan ikastia dalako, eta bestetik, Itziarrek komentatu duen bezala, goi aingerua bezala, ukitu eta usaindu ezin daitekeen beste goi irakasle bat daukagulako orain. Eta kasu kontuz, Ameriketako estatu batu barra da irakasle hori eta Google izena du. Tekleatzearekin nahikoa da berarekin harremanetan jartzeko. Ez dago eskolara joan beharrik horretarako. Horregatik, gaur behar eta exigitzen dut eskolara iristen garenean pelikuletan bezala irakasteko askatasuna. Batez ere, honelakorik egiteko Google ez delako gai izango, orain gozbintzat. Adibidez, denok mirestu arren, sekula praktikara ez dugu eraman El Club de los Poetas Muertos pelikulako eszena hura. Ikasle guztiak mahai gainera igoarazita mundua desberdin ikusarazi ziena. Importantea ez baite ikastea, gauzak ikusteko modua baizik begira da. Egingo dugu aproba, hemen, aukitara edota. Ez? Ez, ez da? Aspaldi bihurtu ginen serio egileak eta aspergarri egileak. Gainera, plastikozko aukitara dira hemen gehienak eta pixka bat erotuta egon behar da plastikozko aukitara edoteko. Pixka bat erotuta bai. Alaxe egon behar da, irakasleak bezala. Alaxe egon behar baitu irakasle batek bere lana maitatzeko, pixka bat zoratuta eta euneko egun zoriontzu. Utikan irakasle tristiak, utikan irakasle piperrak. Irakasleak erakutsi behar duen gauza bakarra, zoriontzu izatea da. Bizita pasioz nola bizi behar den eta pasio hori elkarbanatzen. Zoriontzu izateko beharrezko badituzte bakarrik erakutsi behar genizteke ikasleei matematikak, kimikako formulak eta adit subordinatuak. Irakasleok eskolako hormak ere eraitzi bota behar ditugu. Telatua ez, telatua gutzi goreo. Telatua beharrezkoa horrako udaberri euritzutatik babesteko. Baina garai digitaletan, sarian, ari gara azten, ezten, mundu osuarekin batera elkarrekin, eta irakasleok ezin dugu gizartean gertatzen denarekiko, itxu, mutu eta gor segi ikasleen aurria joaten gehan bakoitzian. Ezin dugu azken aste hauetan bezala gizarte ongizateari egiten ari zaizkion murrizketez hitz egin gabe geratu, eta gaur guztu entzun dugu, baina biolina jotzen segi IBEX, 35 izeneko finantza barkua Titanika bezala ondoratzen ari denean. Garrantzitsua da, ezinbestekoa da Gernika orain 35 urte bombardeatu zutela oroitzea eta irakaztia. Baina egunero bombardeatzen dute Gernika bat munduan. Kontua da, orain Picasso bat falta zaigula. Eta guri dagokigula, kuadroak, marraztea. Nola liteke umeak, hain inteligentiak izan da, heldu gehienak, bezala, hain ergelak izatera iriztia. Horregatik eta manifestoarekin bukatzeko, ja, bi minutu baino luzezko guretua, ez ozea jarnun, bukateko esentzia justifikatzeko. Irakasleok, beste, belaunaldi bat,
sortu behar dugu krisi honetatik ateratzeko. Krisi ekonomiko, energetiko, klimatiko, ekologiko, psikologiko, demografiko. Honetatik ateratzeko bai, alas esan dira. Beste belaunaldi bat sortu behar ditugu. Ezin ditugu transmititu balio kontserbadoreak. Ezin dugu gizarte eredu hau kongelatu. Biziaren krisiaren aurrean baita daude. Krisi biziaren aurrean baino. Ezin dugu, hause da, nik uste detena, jakintzarekin trafikatzen duten kamiloak bakarrik izan. Transmititu dezagun, gure lana denik eta ederrena denaren poza, jendeak esaten segi dezan, irakasleak, zure bai bizizia.
beraien formazioan inbertituz, eta irakasle talde gogotsu bat mandatu.